Don Kikilikon, Saltzapika, Tortolika, de Buluzon, Aitona Martxelon, Amona Martxelon. Eta txirri ez da baindik etorri. Xan digu, puntuan etortzeko, inventu berri bat bazuela, da, bera etorri ez. Ez da bate formalidaderik. Tontola mikorrekin, ez da? Hau, bintator! Zer da ibiltze hau? Kontxo! Hau da nire asmakizun berria Mirri eta Txiribiton. Ispilua! Ispilua! Hau balakik nork asmatu zuen. Nor? Edurne Txuriren sorgin zikin horrek. Egunero, nor ispilutxo nor da munduko politena! Eta balakik ispilua zer esaderantzuten zioen. Mirri pailazoa! Ez, Mirri. Ez da ispilua, invento berria. Ik esan bezala aspaldikoa da. Baina sistima da. Sistima? Bai. Ikusi ondo nola nabilen, Mirri. Zer da orduan, atzerantz ibiltzea? Nik berak esan duk, atzeraka ibiltzeko sistema bat. Hau retrovisore bat bezala da. Kusi, gauza zailagoak egin daitezke. Begira. Zer? Gustatzen? Bai! Noski polita dela. Ta oraindik zailago, ara. Edozeinek egiten dik. Edozeinek egin dezakela. Edo nork egiten dik hori. Atzerontzi bili. Ez moten ez. Hori oso gauza erraza duk. Txiribitonek egin zezake. Egin dezala, ba. Egin dezala, baina ispilurik gabe hain erreza baldin bada. Eio, probatxo bat. Eile. Baina. Hori oso gauza erraza duk. Ez dizuen dik esan? Entrenamendua behar da horretarako. Hau elefante potoliko bat delako. Bexi hau, egarri, pillo. Niko ingo digat. Xe pixkat. Uste? Da, Mirri. Ikera gari erresa, txalo bat merezi du. Inolako txalorik merezi, Mirri. Ez duk inolako txalorik merezi. Atera zaik, por casualidad. Eta esango dia, ni hemendik aurrera beti atzeruntz ibiliko naiz. Beti atzeruntz nire ispilua retrovisore beti du. Beti atzeruntz? Beti atzeruntz ibiliko naiz. Zer Egia zio, Txiribitone. Zer? Orduan txisalarri egin nagoenean, ikaraezko problemak, galtzetan egingo duk txisa. Ez diat galtzetan egingo, eta gainera dodotiz pila badien nik etxean horretarako. Kontxo. Baina beti horre? Beti biliko nauk atzeruntz, bai! Ziur? Bai, oso atsegina delako, eta oso ederki biltzen naizelako, eta munduko kanpioia naizelako. Zer? Apustu bat ingo diagur. Ze apustu? Benetan.
Bai. Beti. Beti. Atzerantz ibiltzen baldin baix, Beti atzerantz ibiliko naiz. orduan guk erregali bat emango diago. Erregali bat emango didazuen. Oparitxo bat emango diago. Ze opari emango didazuen. Gero esango diegu. Baina noiz bai. Inoiz edo behin. Bai. Aurrerantz ibiltzen hasten baldin baix, Aurrerantz ibiltzen manaiz? orduan ire baloia eman behar diguk. Nire baloia ez. Zeratik ez? Reglamentozkoa delako. Fastidiarse. Nahi baldin bauk bai, bestela ez. Bueno, bai, ni atzera ibiliko naizela beti diot eta atzera ibiliko naiz beti. Oso, nahi. Orduan, itxoin pixka bat ekarriko diat orain, erregalia, Itxoin pixka irakutsi goi. Zue biok ezote zerate faenaren bat egiten egongo, Ni atzerantz ibiliko naiz. Oso divertitua delako atzerantz ibiltzea, eta ez dagoelako inongo problemarik, eta ni oso ona naizelako atzerantz ibiltzen. La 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 la. Aurrerantz ibiliko! Txalo handi bat guretzat! Julen Etxeberria, mutiko serio hau, debarra da, ezta? Bai, Esplikatu iezu telebista ikusten ari direnei, non dagon deba? itziarren onduan. Nik bestaldera zara uste nuen, nik uste nuen itziar zegoela deban ondoan. Bai, Bueno, itziar eta itxaso artean dago, ezta? bai, Eta nolakoa da deba? politxa, Politxa edo oso politxa? oso politxa. Oso politxa. Eta zuri oso politxa iruditzen zaizu ikastola berandu joatea? Bai, Zergatik? nire arroan zai egoten ezelako. Bai? Ta bera nire zai. A ver, explika dezagun. Zu egoten zera, arrebaren zai. Bera egoten bada, bera gozaltzen badu lehenua, bera nire zai, eta ni gozaltzen badu lehenua, ni bere zai. Zuek etxe txiki badaukazue. Pizkat. Claro, eta etzerate biok elkarrekin kabitzen biak osaltzera. Ez, kabitzen gera. Bai? Eta zergatik ez duzu elkarrekin gozaltzen ba? Gozaltzen dugu, elkarrikan bera gai eta gutxi jatelaka. Galleta gutxi jaten? Bai. Pajarua. Eta zuzen jaten dituzu ba? Ez dakitz. Milaka. Ez, Eskuka da, hola, dena, ez? ez, Zuetzera txiribitonen familiko izango, ez. Ez dakit ba, ez dakit. Bueno, Julen, zertara etorri zera gaur? Asmakizunak esatea. Neri etzizki bate gustatzen asmakizunak? Bueno, venga, jarri baten bat. Hasiko nahi? Ba, noski? Gero eta hundiago eta ez dugu ikusten. Gero eta beltzago eta ez gara zikintzen. Zer da eta zer ote da? Zuloa? Ez, Zer da ba? gaua, Mekatxiz. Besten bat badakizu? bai. Hori segura esmatzen dudala. Gau ez argia eta ez da ilargia. Atzetik ikusten du eta ispilurik ez du. Hasi zaitez asmatzen gaua heldu baino lehen. Badakit! Zein? Serenua! Ez, Zer da ba? ipurtarria. Badakizu beste bat? Bai, Hau segura esmatzen dudala, venga. mantala batez dago eta ez da amaren aga. Egan egiten daki, naiz laizter erori. Margo gorriak ditu eta ez da tximeleta. Hasi zaitez asmatzen berandu dugu eta. Badakit, txiribiton parakaidaz batetan erortzen. Ez, Zer da ba? amona manta gorri edo marigorringa. Ea zenbat puxtarri mutiko honentzat. Bat ere ez, Bat ere ez. 14 puxtarri
honentzat, oso ondo, Julen. Arratsaldeon. Arratsaldeon, noize simpatika dugun. Ana Jesus ulazia zerazu, ezta? Bai. Zeizen luzea daukazun, ez? Bai. Ana Jesus. Danak Ana Jesus deitzen zaituzte? Batzuk Ana. Eta besteak Jesus. Ez Ana. Ana Jesus. Besteak Ana. Noski, eske Jesus bakarrik Jesusa behar luke izan eskatuarentzat, ez? Bai. Eta gustatzen zaizu honelako izen luzea? Beste ez. Oso luzea ez da. Pentsazazu, Ana Jesus izan ordez, Tomasa Gregoria Teofila bazina. Jende guztiak esako lizuke kalean deitzeko Tomasa Gregoria Teofila. Azkenean, enrollatu ingo lirateke, ez da? Bai. Noski, Ana Jesus oso polita da. Egia da, animaliei janari ematea oso goko zaizula. Bai. Zea berei. Guztiei? Guztiei. Venga! Guztiei? Bai. Venga, guztiei? Bai. Kokodriloi ere bai? Bai. Elefantei ere bai? Bai. Hipopotamoi ere bai? Bai. Txingurriei ere bai? Bai. Neska, zu txollo bat zera, Zer egin behar diguzu gaur, Ana Jesus? Abestu. Ze kantatu behar diguzu, kanta De polit? barriari abesti bat. Zure herriari abesti bat? Ez. Nungo azera bazu? Itziertarra. Baina deba maite duzu. Ez. Bai! Ez duzu maite, baina egingo diozu kanta bat. Bai. Beno, hasi kantatzen. Debako herri maite, nere sorlekua, urrutina bilkizu, zugatik mindua, eta edein ere astu, zure ingurua, bihotzean baizaitut, barruan sartua, itxasoak ertzean, egin zizun leku, amak aurra bezala, hor lastantzen zaitu, zulotaratzeko du, olatuen kantu, urak txirbain politik, ez du inoiz bastartu. Oso ondo! Ez emak pusterrik! Pikarentzat, eta urrena? Tira, maite! Bukatuko zaiguta dondon kikilikon? Hemen txau, traste hau hemen jarri behar nuen. Nabaritzen dut zertara zatozen, Debatarra zeraz du, noski? Bai. Bai. Eta debatarra zaren ez, gustatzen zaizu ondartzen ibiltzea. Bai. Eta neguan zer egiten duzu? Elurretan ibili. Deban elurra dago, ala? Ez. Non dago elurra? Mendian, esan. Mendian. Mendian. Goiko menditan. Bai. Goiko mendian elurra dago, ezta? Bai. Aizu, gaur magia egitera etorri zera, ezta? Bai. Magia hon bat egin behar diguzu? Ez dakit. Bueno, osan baietz! Bai. Noski, bestela gero esango dute, hola badala esaten baduzu? Nork erakutsi dizu magia hori egiten? Nire espan lagun batzuk. Aizparen lagun batzuk? Zer dira? Magak dira? Ez. Majak? Ez. Ez dare? Orduan ez dira hola oso, Edo bai? Ez. Ez. Fonforme. Bueno, hasi zure magia egiten, irrikitzen nagota, Zer egiten duzu? Horian Erakutsi izer. bizkat kamarari, Horlegian izer. Ezer. Urdinean izer. Gorrian pelotia sartuko dut eta desagertu egingo dut. Peloti hau, Sartzen erakutsi bai, erakutsi ondo. Sartuko duzu hor. Oi, ondo hasi gera. Berriz. Sartu. Sartzen dut eta. Tramparik ez dago, Bale, sartzen zu, besteak itxi. Oso ondo. Orain? Honek ez du tramparik? A ber? Ez du tramparik. Oso ondo. Xerreste, merreste, xerreste, merreste. Oi!
nik utziko dizut, Horian ezer? Horleian ezer? Urdinean ezer? Eta hemen ezer? Gorrian ezer. Ai, bala! Oso, ondo! Eta non dago pilota hori? Izan da. Orain agertuko dugu berriz? Bai. Seguro? Ai, ze ondo, ai. Ja, sartu. Hor sartzen dugu. Oso ondo sartu da. Itxi horia, itxi berdea, itxi urdina. Hau hor berdezu, nik ingo dut utziko diazun egiten. Hemen ezer, eta hemen bapez. Tori, jarri iztuk. Zirreste, mirreste, zirreste, mirreste. Talen bezala dago. Ai, barkatu. Ja, utzi, horian ezer, berdean ezer, urdinean bapez, eta gorrian... Ah, pilota! Oso ondo! Ea zenbat pizgarri! Amairu puztarri, oso ondo! Ui, hau, bizkat, txikiago etorri zaigu. Ja, bizkorra dirudionek, ja. Aizu, Julenek esan digu ikastolara berandu joatea gustatzen zaiola. Baina niri txori txiki batek esan dit, Ander Saiz, ikastolara ez joatea zaizula zuri atsegin, egia da hori? Bai! Zergatik! Zatarra dalako ikastola! Zer? Zatarra dalako ikastola! Zatarra dela ikastola? Bai! Baina zer duzu ebe ikastola horretan zatarra izateko? Lanak aspergarri xala. Lanak aspergarrixek ematen dizkizue? Bai! Ja, esplikatu nolakoak diran lan horiek. Ba, mordua gauza. Bai, mordu, Bai. Susma edo. Ander, eta ze pentsatu duzuzuk handia izaterako? Basurerua. Zer? Basurerua. Baina zergatik basurerua? Kaleak ikusten dutelako. Kaleak ikusten dituzela? Eta ez dituk ikusten, ala? Ez, Zergatik ez? hankan nekatu itxen dialako. Ai ba! Osea, que nahiko alferra zeraztu, Bai! Bueno. Baiz ere, Ander, gaur zertara etorri zera ona. Dantza itxera. Eta dantza egiten ez zera nekatzen? Ez. Ze basurero bitxia, pajaro hau. Eta ze dantzatu behar diguzu, Ander? Sandroke dantza. Ai ba, zein da Sandroke? Debako... Alkatia. Ez. Medikua. Ez. Laguntzailea eroseose. Ah, bai. Asistente soziala. Ez. Zaindaria, motel. Zaindaria. Santua. Hori da. Bueno, hasi zure santuaren dantza egiten, Ander. Jarri hor. Pika taldearen zan. Inge Prat da neskaporit jau. Eta ez da Ander bezalakoa. Oso langilea zera, ez da? Bai? Bai, lan egitea oso gogoko zaizu, ez?
Bai. Ja, esaidazu, ze lan da gehiena atsegin zaizuna? Astu egin zaizu? Beno, ze lan duzun atseginena agian astu egin zaizu, baina astu ez zaizuna da bibolina jotzen, ezta? Ze polita den bibolina jotzea, ezta? Bai. Zenbat urte dara mazkizu bibolina jotzen? Oantxe hasi naiz. Osea, urte bat ere ez? 6 hilabete? Gutxi jo. 3? Ez dakit, egun batien hasi zinen eta jaraztu dintzaizu, ezta? Bai. Nork erakusten dizu bibolina jotzen? Maixu batek. Ah, noski, ez dizu basurero batek erakutsiko. Anderrek esaten duen bezala. Zer jo behar diguzu gaur? Biolina. Biolina. Eta ikasketa bat, ezta? Biolinaren ikasketa bat. Beno, ea jarri zaite ondo, eta musika hasten denean, hasi. Zoragarri egin duzu. Ea zenbat pustarri ematen dituzuten. Amairu pustarri, salsa taldearentzat. Eta beste neska politi honek izena du Eli Grela. Eta zu ere, debarra zera, ezta? Bai. Nire zu sekretu txiki bat esatea. Ni, orain badakit zu jo behar duzun hau bibolina dela. Badakizu ze uste nuen nik hau zela orain arte? Ez diozu inorri esango? Ez. Gitarra txiki bat zela uste nuen. Eta zergatik egiten didazu parre? Ze usten duzu, niño osoan izela, ala? Aizu, zer moduz konpontzen zera zure aizparekin? Behaztezat jotzen ni. Seguru bera azten dela? Bai. Eta nik esan banizu Eli azten dela batzutan astintzen? Bai ala ez? Bai, zenbat urte ditu zure aizpak? 10. Zu baina handiagoa da orduan? Zenbat Bai. handiagoa? 3 urte. Jesús Maria eta Jose, eta 3 urte dira, hau gehi hau honelako izango da, ez? Bai. Eta indartsua da oso? Eta berak ere biolina jotzen du? Ez. Ze jotzen du berak? Pianoa. Ze pareja hona egiten duzuen? Bera zu bibolin jotzale eta bera piano jotzale? Gertatzen dena, ezin duzue kontzertua ematera joan? Ez. Hasiko zineteke elkar joka, plis, hausi da, eta bakarka hobeto, ez? Bai. Zuk zenbat denbora damakizu bibolina jotzen? Inge bezala. Inge bezala, elkarrekin hasi zineten? Bai. Eta zein da honena, Inge dozu. Gaetzera usartzen, Ingek ere hola egiten du. Bueno, ze jo behar diguzu, beste ikasketa bat? Bai. Hasi bajotzen, Eli. Zoragarri bai Eli eta bai Inge. Ea zenbat pustarri Elirentzat? 14 pustarri! 14 pustarri! Pika taldearentzat. Beno aurki gara berriz ere zuekin. Askotan saltozta korrika, tortolika, mantxuriltzen ere badaki, txitgozoki. Askotan saltozta korrika, tortolika, mantxuriltzen ere badaki,
txitgozoki. Amerika, Afrikara, tortolika gainean joan edo nora. Askotan saltoz da korrika, tortolika, tortolika, mantxe biltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Askotan saltoz da korrika, tortolika, tortolika, mantxe biltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Joandakoak, gerokoak, tortolika gainean ikustekoak. Askotan saltoz da korrika, tortolika, tortolika, mantxe biltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Askotan saltoz da korrika, tortolika, tortolika, mantxe biltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Esan orduko, kaixo egunon, ezagutuko dugu Napoleon. Askotan saltoz da korrika, tortolika, tortolika, mantxe biltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Askotan saltoz da korrika, tortolika, tortolika, mantxe biltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Lain ortean, urgainean, gerora eta orainera zorionean. Askotan saltoz da korrika, tortolika, tortolika, mantxe biltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Hui, nola dagon gaurko debuluzon. Saltsak 40, pusterri eta pikako 30 baititu. Ui! Badakizue, Dondon Kikilikoneko marrazkilariari, Jose Mari Alemani, 2 marrazki eskatu dizkiogu Txirrimirri eta Txiribitonenak, biak gure aitona eta amonari opari egiteko. Eta noski biak haserre ez daitezen, berdinak izatea esan diogu. Baina baizera. Ia berdinak atera zizkio, baina 9 desberdintasun txiki azaltzen dira. Nabaritzen aldituzue, saltsa eta pika, minutu bat duzue hori ikusteko. Hogeita 10 segundo. Hamabost segundo falta. Bost, lau, 3, 2, 1, 0. Mirri, meserez, Txiribiton, meserez, ea zer idatzi duten, zer asmatu duten gure aurtsue. Hau da, saltsa? Hau pika, noski. Ea, saltsak dio Txiribitonen izerdia. Tximeleta ondo dago, Txiribitonen alkandora, bai, Txirri farrez eta nigarrez, beno, Mirriren pajarita ondo dago, Txirriren... Zer jartzen du hemen? Txiribito mutua da, ez din esan dit. Aurpegia, norena? Mirriren aurpegia, Tximeleta, mantangorria, haua norena? Mirriren, irea, hilea norena? Eta korbata norena? Nabaritzen dudanez, 1, 2, 3, 5, 6 ditu pikak, eta 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Txiribiton eta ez, honela tramparikekin, eta 5 saltsak. Esango dizkizuet, marraskilo bat da
haietako desberdintasun bat, mirria dirazi, txirbitonen miina litzateke beste bat, txirbitonen alkandora beste bat, txirbitonen hilia beste bat, txirbitonek duen amona mantalgorritxo txiki bat da bestea, txirriren ezpainak dira desberdinak, mirriren begiak, mirriren tximeleta eta mirriren txorinoa. Hoi dira 9 desberdintasunak. Beraz, gaurkoan, pikak 6 eta saltsak 5 izan ditunez, emango dizkiogu pikari 10 puxtarri eta saltsari 8 puxtarri. Mirri eta txiribiton, eman dizkizuen traste horiek ez dira kartak, ez. Handiak dira, karte itxure dute, baina ez dira kartak. Hitzak dira, hitz soil-soilak. Baina ordenean jarri ezkero, hitzak osatu daitezke. Ea ze talde, saltsa edo pikak, minutu batetan osatzen duen hitzik luzeena. Hogeita mar segundo. Amaitu da denbora, ea saltsa eta pika zer diren osatu dituzuen hitz horiek. Ea... Kabia! Kabia, beraz, 5 letra, 5 izki izango lituzke saltsarenak, eta pikak berriz, pikak nero. Bueno, txikiagoa da, 4. Esango dizuet, saltsa eta pika, egin zitezkeen izkirik haundienak, zaudete, egin zitezkeen hitzik haundienak hauez ziran. Bizkaia saltsaren aldetik, Bizkaia, eta pikaren aldetik luzeena egin zitekeena Bizkaiko ibai baten izena noski, Nerbioi izango litzateke. Baina, tira, 5 saltsak, 4 pikak, hoiek izango dira puxtarriak. 5 saltsarentzat, 4 pikarentzat. Ondoren, 3. frogan, pertsonai bat izango dugu gurekin. Tolosar Jose Mari Gorrotxategi. Orain, galdetu nahi dizuedana hau da. Zergatik da ospetsu gizon hau? Zaudete bada, adi telebistari. Begira, entzungo dituzutena garrantzitsuak izango baitira, aste honetako zuen postalak betetzeko. Horit ba, zergatik da ospetsua gure gaurko pertsonaia, postalak beti bezala, Dondon Kikilikon, 625 postakutxatila Donostiara bidali. Mirri txiribiton, atera 3 postaltxo, ea nortzuk jasoko duten aste honetako tortolika diskoa. Gaur laguntzaile bat daukagu. 3 batera, oso ondo. Ea, Ospia Jaben, Donostikoa. Eta Aitzol Naberan, Mutrikokoa! Nik uste laguntzaileak badula zer ikusterik. Eta Amalur Molina Hernanikoa! Txagonda! Ostia, Aitzol eta Amalur zuek izango zarete aste honetan gure tortolika diskoa etxean jasoko duzuen 3 suertedunak. Talen esan dizuet aste honetan Jose Mari Gorrotxategi dugula pertsonai ospetsua. Ea ba, Jose Mari, ongi etorri Dondon Kikilikona eta hor dituzu zure galderen zai saltsa eta pika. Azaldeon? Azaldeon. Bueno, galderak jarriko ditut. Aurrena, saltsantzako. Badakizute, Euskaldunok oso gozozaleak izan du gerala. Eta gure artean izan du dira postre maite
estimatuak gure etxeetan. Izendatu behar ditezute olako batzuk. Postre gure etxeetan ibili izan du diran, postre estimatuak Euskal Herrian. Asi, esan daik izute. Zer esan dezu? Konpota. Konpota. Intxau saltza. Intxau saltza. Zagarrerriak. Zagarrerrea. Mamila. Ez, galdera da, saltzantzako, zue beste taldeko zeate. Mamia esan du, aprobetxatu. Bai. Mamia. Bueno, guain, bigarren galdera pikarentzat. Hor esan dute intxaur saltza. Intxaur saltza postre oso estimatu ezan, antzinako baserrietan, batez ere eguarditako festetan. Ba aldakizute zer behartzan intxaur saltza egiteko? A ber, Nea. bai, esnea. Intxaurra. Noski, intxaurra. Azukrea. Noski, azukrea. Jateko gogoak? Besteik, hola gozatzeko gustu emateko, nahikoa zan horrekin. Gatza! Zer botatzen zaio, Kanerare ondo dao, beha jonda izela. Bueno, guain, saltzantzako. Festatan, herri txikietan da herri handitan ebai. Izatezan goxoki bat, borobila. Erdian zulo bat zuna. Ze izena dauka? Zulo duna? Ez? Erdian zulo bat, ola borobila, kurpila bezalakoa. Zein da? Txiribitonek asko jaten ditu. Roskia. Bai, erroskila. Beste galdera. Herri txikietan, leno erromerietan, ermitatan inguruan, zizatez ziran, festak, dantzak, eta baita ere, emakumetxo batzuk, opil batzuk, saltzen, piparropilak. Zergatik deitzatzi zaioten oiri piparropilak? Zergatikan? Alaxen da ba, garai batean piparra botatzen zaien, ja iskeneko denboratan ohitura galdu da, baino garai batean piparropilak eta horregatik ziran piparropilak. Ederki ba, zoragarri egin dute bai batek eta bai besteak, agian gozogile handi batzuk izango dituguaz Laster aurki salsa eta pika. Beraz, guzti erantzun dutenez, 10 apuistarri salsa eta pikarentzat. Eta honek ze esan nahi duen, aiskiriak 63 puistarriz parekatu direla eta berdindu direla gaurkoan salsa eta pika biok irabazle. Dira ba. Hemen daukagu, pasteleroa. Oso bai. Mil esker, Jose Mari Gorrotxategi gaur gurekin egoteagatik, baina nik galderatxo bat ere egin nahi dizuk ez zuri. Zu gozogile ospetsua zera, gozogile ona zera, baina... Egin da, praizku moskorren alabarekin eskonduta daula. Ah, bai? Bueno, garai bateko bai, baina ni ez. Nik zera galdetu nahi dizuke, egia alda gozogileak ere gozo zaleak direla. Bueno, ni oso gozozalean naiz. Bai. Oso, gero laun batzuk, ja, konfitero direnak, ez daunak, launak, eta haike oso gozozaleak dea. Bai. Baina gauz bat, ez du egozin gozo jaten. Gauza o goxo ondo indakoak eta onak. Beraz, kalitatea. Bai. Eta beste galderatxo bat, Bai. Jose Mari. Badakizu, nirri eta txiribiton zein nolako lodikote, nolako jale, eta nolako gozozale porrokatuak diren. Balegoke gozoren bat, postreren bat, hauek erabat hasiko lituenak. Erabat beteta utziko litukeen posterik ba alda munduan. Lan, jarri jazue. Bai, noski. Zementozko muñoloak. Ez. Miloja.
1000 hoja? Baina ez 1000 hojak indakoa, 10 milioi hojak indakoa 1000 hoja. Mila esker bada, Jose Mari Gorrotxategi, gaurkoan gurekin egon zarelako, Debuluzonen egon zeralako. Eta urtsuak, bukatu da! Pozike Bernardo, gogoan alduzu. Bernardo txirrindularia dugu hau. Joan zen astean Banbigarrenek maillot horia lapurtu zion eta pailazoek berreskuratzen lagundu. Dena den pasatako kontuak utzi. Aio, Bernardo, eta guazen pailazoak zertan dabiltzan zelatatzera. Hau gozea berriz ere. Bai, jauna! Ke? Ara. Lapurren batek oiaskoa eraman egindik. Zakurren bat izango guan agian. Ez, agian txiribitonek berak eramandik. Bai. Tira. Norbaitek eraman gozian. Guazen bada bilatzera, Mirri eta Txiribiton. Nik estia nahi. Nik orain eguzki hartu nahi diat, lasai asko. Mirri. Ara, bilatu egin gehango diagu, baina jolasean. Jolasean? Bai. Gauzak bilatzen hasi ezkeo, serio bilatu behar da zeo. Ez, motel, ez. Ara, bilatzeko lehendabizi kantu bat kantatuko diagu. Eta guztiz animatu ondoren, ordun askoz ere pozigago egingo diagu guztia. Seganda. Bai, gustatzen zaidak, hoize, ion pixka bat. Az gaite. Laguntza erritmikoa jarriko xo. Trikitrixa baliz bezala. Oida. 1, 2, eta 3. Uda berrian abiatu nintzan, oiasko baten atzetik. Alegin franko, eginagatik, enuen gehiago ikusi. Alegin franko, eginagatik, enuen gehiago ikusi. La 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 la. Hey! La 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 la. Hey! La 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 la. La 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 la. Oso ondo! Ikusten, orain askoz ere alimosoago gaude, eta orain benetan prest gaude edozin gauza topatzeko. Beraz, Horixe. guazen ba gure oiaskoa bilatzera. Goxea beti goxe. Orain, lehenbizi, oiaskoa bilatu. Guazen ba bilatzera. Segi! Nola ez du liteke kopa. Banbigarreni, kentzea inbeste kosta eta... Bai, Jesus Maria eta Jose. Ai, ama. Hau da, kuriosidade falta. Tira. Tapasak hori. Tira, Txiribiton, Oraindik kentzea enitzen zu kopa lehen bailen. Kotxino. Oraindik enitzen hasi. Faltaria plus. Zurra, dirudi. Ha. Baina ezin aldezakezu egin zelaian guztiek bezala? Ez hoxe! Zer nahi duzu, belardian itotzea? Zoro egin jazer tipo hau. Zergatik ito. Udaberri honetan, eguraldi ederrak eta txarrak ere egin dizkigu. Eguraldi goxoak. Obe bada? Ez horixe. Ez horixe. Gure etxeko baserri ondoko lore eta zuaitz guziak, dena gigante bihurtu dira. Gigante... Izugarriak egin dira. Aizu. Txizuntzi izatez gainera, gezurtero ez, Gigante eta erraldoi egin direla esaten duzu? Bai. Tira. Etxira sinisten. Guazen zure baserrire ikustera. Baina gezurra baldin bada kontuz gurekin, Horretxegaitik ez nuen belardian pixik egin nahi. Ea, non dago bat zure baserri hori? Han, guazen ba. Zaten izuen ba. Da berri honetan gauza arraroa pasatu hemen, arraroak.
Hau, harrigarria da, benetan. Hau, astakeria bada, Kontxo. Horrela ez da bizitek, ez da posible. Ez soro, ez batzik. Aizuta, hau nola konpondu liteke? Hau nola? Nik uste txingorra eta kaskar pixkat ingo balu. Txingorra? Hori bestik ez bada, hori oso horreza, ha? Esaldak iso bada, nahikoa da burla egitea eguzkiari. Hara. Ikusi. Eguzkia mandrea, itxusia zara, egintzazu txingorra, oraintxe beria da. Bertxarra, Primeran, mirri, primeran. Ea, txiribiton, lagundu iezai zera mirriri. Burlaiten, berri txingo dugu. Eguzkia mandrea, itxusia zara, egintzazu txingorra, oraintxe beria da. Primeran egin duzu. Oitxu, gapato, gok. Nahikoa da. Seguru, segidan dugula hemen da txingorra. Bai, baina bada ez bada ere, Zer? egin dezagun ere txingorraren dantza. Niko iztakit. Hemen guk bakarrik trikitixa pixka eta hola, iutzea. Estia golik, zuk trikitixagi eta gu txingorraren dantzen gogo Bazen, porro. Neka egina nagoa, iskeria. Baita ni ere. Eta, oain lorek eta beneurri hona etorriko aldi? Xiu zion, bai. Gu, saiatu gara bintzat. Bai, estimatik zuet, oi. Tira, ba. Bueno, aldezu etxe etorri eta mokauen bat jatea o zerbait o... Bueno, guk estimatuko nizuke, Bai, gaina oi asko bat nola galdu dugun? Koño, Ne bada maintoni. Enizkian sekula santan nolako belarra hundirik ikusi. Baina txiribiton bera baina hundiagoa dirata. baserrin ia lasai ezin ausartu. Bai, arazo oso grabea da, oso. Bai, eta ez dakik gainera zerrekin genezakin horrengoan. Burlak eta txiste ezertako bali, ezertako. Tira, txiribiton, beti jaten pentsatzen. Tripan dizikina. Besterik ez. Badakit nola konpon Zer? genezaken. Mirri kantatu ezkero agian txingorra berehala dugu hemen. Zergatik. Oso gaizki kantatzen duelako. Broma gutxi, Ni artista hundien hauk, Artista hundia, Euskal Telebistan egiten dialan, Kontxo. Beno, hoi ezin ukatuko ju guentxe, jode, estela. Kontxo. Tira, mirri, egintzak hemengo eguraldiagatik. Etxegiat, ni artista kompletoan hauk. Eta ondo kantatzen basegia, baina gaitxi kantatzen ere basegian nahi zaizkio, Kontxo! Bueno, Gure baserritar honengatik egingo diat, Zazuela pentsa. Isili dago kaian, barrenian, ontzi txuri poli bat, uraren gainean. Broma gutxi eri, Broma gutxi. Kontxo. Horrengoan txingorrik egiten ez badutu sekula santan egingo. bertxarra Gure mirri. Ze? Tira, ez adionela jarri. Aizu, por cierto, gauza bat. Zuek hemen zeintuzue eguraldiaren arazoetan zaindari? Hemen, euraldi hemen guk San Ambrosio ibitzeo, San Ambrosio. San Ambrosio. Gurean, Xanu Sabiaga. Bai? San Ambrosio hori, keja bat idatziko diogu. San Ambrosio eskritzezkiu guk karta guzik eta... Gaina. San Ambrosio bizitatzea. Akaso, pertsonalki ez zautuko jau antxe? Bai? Oazen. Guazen ba? Ze irutze zaizue? Izugarria da. Nuen inoiz honelako globorik ikusi. Beno, San Ambrosio bizitatxo bat inbarko jo. Baina globoan guk badugu tortolika. Nik honelako gauza honetan ibili nahi nuke. Ontxo. Aizu, eta nork daki traste hau egidatzen? Neonek. Ni hementxe joango ez banitz. Katapun pinpun, lurrera. Zesan du txirri? Bera hemen joango ez balitz.
katapun pinpun lurrera. Pero hor joango ez balitz, katapun pinpun lurrera! Txirri, nigi beldurra zeukiat. Tortolika seguru bagoa duk, ez diator joan nahi. Lasai, motel, lasai. Ni hemen joaten manau. Askotan, ibili nau ni hemen, lasai. Aizu, bai, baina kezka bat. Traste honetan, San Ambrosioren gana iristen garenean zer egin behar dugu? Hori utzi neri. Lehenengo gauza ikusten dugunean, txingorra ez bialtzeatik lehenengo gauza, plasta. Ostiko bat. Eta bigarrena, pomba, beste ostiko bat. Eta hirugarrena... Alto, mirri, honela ez duk ezer lortuko San Ambrosiorekin, meserez. Anola hasi behar dugu ba San Ambrosiorekin, txingorra ez duela bialtzen. Utzi niri diplomazia bideak erabili ditzadan. Bai, beno, sartu globoa. Bai, sartu. Martxe marko deuta. Guazen, mirrita txiribiton. Etzekia eta oso seguru ote den, Lasai, motel, lasai. Janari pixkate gare barko jau, bestela gozetu ingoa ituketa. Bai, ideia hona da. Bela xetoreko nau. Zoragarria, mirri. Erki biliko baino kemene, txirri. Ez dago inongo problemari. Baina, txiribiton, baina zer egiten nahi haiz? Txiri. Baina egon geldimez. Ai. Kontuz, mirri. Txiribiton! Ai, ama. Baina zer egituk irekin etzego gauza honik, hastak irtena. Guriak egindik. Txirri. Zer? Baldakik hau gidatzen. Ez! Ai, ama. Ai, girota berago da. Txirri. Zer? Ekaitza! Aunque sea... Zera, baserretar hori pozik geldituko zen txingorra eta kaskabarra iritsi direlako. Bai, azkenean San Ambrosio gordatu dut, baina, momenturik txarrenean. Justu orantxe izorratu bertzuen telebista honek ere. Ba, ezetz? Pailazuen globoaren estanda izan dela? Ene, eta zer gertatu zaio, ba? Datorren dondon arte? Pintxo, gure zakurra data. Pintxo, bere izena du. Pintxo, gure zakurra data. Pintxo, bere izena du. Txuri beltza data, ez du koske egiten, begi bat izten du jolastu nahi badu. Txuri beltza data, ez du koske egiten, begi bat izten du jolastu nahi badu. Pintxo, gure zakurra data. Pintxo, bere izena du. Pintxo, gure zakurra data. Pintxo, bere izena du. Belarriak luze, isatxa ostakin, kalera irteteko beti presarekin. Belarriak luze, isatxa ostakin, kalera irteteko beti presarekin. Pintxo, gure zakurra data. Pintxo, bere izena du. Pintxo, gure zakurra data. Pintxo, bere izena du. Gure txakurtxoa ez da eiztaria, bere lagun ditu txoritxo guztiak. Gure txakurtxoa ez da eiztaria, bere lagun ditu txoritxo guztiak. Pintxo, gure zakurra data. Pintxo, bere izena du. Pintxo, gure zakurra data. Pintxo, bere izena du. Zaunkaka astean gaiztoa dirudi, asiakatu ezkero doa beti ezin. Zaunkaka astean gaiztoa dirudi, asiakatu ezkero doa beti ezin. Pintxo, gure zakurra data. Pintxo,
izena du. Pintxo, pintxo, gure zakurra data, pintxo, pintxo, bere izena du. Saguk harrapatzen trebea ez dugu, haiek ikustean ies egiten du. Saguk harrapatzen trebea ez dugu, haiek ikustean ies egiten du. Pintxo, pintxo, gure zakurra data, pintxo, pintxo, bere izena du. Pintxo, pintxo, gure zakurra data, pintxo, pintxo, bere izena du. Txuri beltza data, ez du koske egiten, begi bat izten du jolastu nahi badu. Txuri beltza data, ez du koske egiten, begi bat izten du jolastu nahi badu. Pintxo, pintxo, gure zakurra data, pintxo, pintxo, bere izena du. Pintxo, pintxo, gure zakurra data, pintxo, pintxo, bere izena du.